présentazione. Euria jautxala errepide gainean irudi bat argala berrinaren parean herria jaikitzen da ernatua lasterka goizalbaren eztanda entzun oida tarteka atxeden goiza dena aspeden baten itxura zuen igarotzen denaren atetik denboraren gakoa ordua pasatu aintzinetik kendu beharrekoa atxeden goiza dena aspeden baten itxura zuen atxeden goiza dena aspeden baten itxura zuen